aste hontako astekarian gai nagusia eskualdeko pilotarien inguruko erreportaje bat izango da. 6 pilotari dauzkagu eskualdean, profesional mailan, eta horietako 5 hitz egiteko segitu dugu. Horiekin indegu erreportaje bat, eta pixkat balantze bat, guztiak dira io berriak. Xabier Tolosa, Julen Urrozola, Erik Jaka, Iñaki Artola eta Jokin Altunakin hitzein dugu, eta bereien esperientzia kontatu digute, eta baita ere ze egoeratan dauden, beraien kontratua noiz arte luzatzen den, eta horretxen ingurun erreportaje oso berezia eta politia bat zaigu. Aurten 200 urte bete dira, Tolosaldeko 14 herri hiribildu sortu zirela eta Tolosatik banandu zirela. Eta, gai horren inguruan lan bat eginda, izena duna Tolosaldea 1615, 14 hiribilduren sorrera. Eta, lan hori sortu da Tolosako udalak eta Eusko Ikaskuntza duen kolaborazio hitzarmen baten bitartez. Hori egitearena, egin du Estibaleiz González Dios izeneko ikerlariak, historia ikerlariak, eta berarekin aritu gara lan horren inguruan, eta garai hortan, orain dela 200 urte gertatu zen banaketa eta 14 herri hiribildu horien sorreran inguruan. Bestalde, Guadi Larrarte, Tolosako udal artxiboaren arduradunarekin aritu garea solasean, pixkat lanare nondikan sortu zen eta hori guztia jasotzeko.